Kaixo, ni Itxaropena Urkiola Negredo naiz, Tolosatik nator, Laskorain ikastolatik, eta, irakasle izatea zaratago, aritzen naiz baita beste zenbait ikaskide eta lankideren artean euskeraz bizi dinamizatzaen, bereziki bigarren hezkuntzan, baina egia esan ikastola osoko txapela ikusteko moduko jardunetan ere aritzen naiz, zorionez. Euskeraz bizi proiektua bere horretan esango nuke lehendabizi dela ikastola guztiontzako erroa, sustraia izan dena eta izaten jarraitu beharko lukeen proiektua. Guztiok daukagu erronka berezi bat, guztiok sinisten dugu gure ikasleak lehendabiziko hautua bereziki noski gurean euskeraz egin behar duela, eta horretan bereziki HH-tik hasi eta bigarren hezkuntza bitarteko ikasle horiek guztiak dinamizatu, zirikatzu, hausnarrarazi ere horretan saiatzen gea, beraien hautua beti ere euskeraz izan dadin. Ez da, lehendabiziko hizkuntzaren hautua euskeraz egin dezaten, naiz eta jakin badakigun ikastolatik ikasleak eleanitzak ateratzen direla, aberats. Hori bereziki ikastoleok daukagun aberastasun bat bada noski, baina lehendabiziko hautua eta lerroa eta pentsamendua eta arnas hartzerakoan ere euskeraz aritzea da gure ahalegina. Eta euskeraz bizi azken batean, abiatu zen garai batean gizartean egon zitekeen noski kezka batetik, gogoan eduki behar dugu, Tolosan esate baterako, gure zuzendari izan zenak, Emeteriok 86an Lizarratik bertatik ekarri zuela, ez da, proiektu hau Lizarran bertan ikasleak Tolosan ez bezala euskeraz aritzen zielako aisialdian ere bai. Eta kezka horretatik abiatuta, orduan hiztunen kopurua 140an kokatuko zen Tolosan, zer edo zer egin behartzela eta proiektua abiarazi zuen Tolosan, arrakastatsua izan zen oso, eta guk soka ari tiraka jarraitu dugu eta horretan jarraitu behar dugu, baina azken batean garrantzitsuena da ikustea guztiok batzen gaituen proiektu bat dela. Herri izaera duena, euskalduna. Hor izen asko eta asko epatu beharko genituzke, Tolosako Laskorain ikastolan, hortxe izan dugu Elena Baraibar, hor izan dugu Itziar Zabala, Karmele Luluaga, Anaje Urkola oraindik ere hortxe ari da tiraka, eta asko dira bertan aritzen diren lankideak. Baina bere biziko garrantzia daukate eta protagonismoa gainea haiengan jarri behar da, bereiek direlako eragin nahi ditugunak, eta aldi berean eragile izaten jarri nahi ditugunak, ikasleak. Modu ezberdinean, gela barruan, gela kanpoan, eta ikastolatik bertatik abiatutako egitasmoa jartzen ditugu martxan, baina baita kaletik jasotzen ditugunak ere. Esku hartzeak izan dugu dira HH-en modu batekoak, LH-ko lehendabiziko zikloan ere, pixka bat HH-ren ingurura hurbiltzen dan dinamika bat edo beste erabil daitek, ez da, oraindik oso umetxoak direlako, jaso egingo dute, zer nahi dugu, euskeraz bizitzen jarraitu, hori da gure erronka. Eta euskeraz bizitze horren atzean dagoen pertsonaia magikoa daukagu Argitxo. Egiatan sinisten dutena bizi dela, eta gurean bereziki Uzturreren magalean, hor nonbaiten Kobazuloan, ez da. Modu implizituan sartzen diegu, zeinen pozik egon daitekeen Argitxo euskeraz baino ulertzen ez duen pertsonaia horrek, ez da, haiek ere euskeraz aritzen badira, aixian ere bai, ez gela barruan bakarrik, baita aixian ere. Presentzia, Argitxoren presentzia, Argitxoren ipuinak, kondairak, motxilatxoa, gutuna, zintzarriak, badaukagu alako kutxatila bat ere bai. Goizetan Argitxoren kanta entzutia. Autobusan sartu bezain pronto, gidariaren aldamenean Argitxo eukitzea. Joango direnean txango batera, han ere izango dute Argitxo. Baita jaialdietan ere, buru handiak ere baditugu Argitxoz mozorrotuko direnak, ipuinak, jolasak, patioak, orduan, badaukagu protagonista oso txikitxo bat, haien antzera, magia egingo duena nola baita esateko, eta haiek Argitxo pozik eukitzearen, besteak beste, autu hori egiten dute. Bideratua dago, baina azken batean horrekin guztiarekin bultzatu nahi dana da, ikasleak eurak ere, etxean batzuek ez dute jasotzeko aukerarik izango, baina ikastolan eta ikastola zaratago ere beraien autua euskeraz egin dezaten. Eta modu magiko horretan, modu oso ludikoan. Baita LH bat bin ere,
Gero oraia da, jauzi badago, zeren LH irutik gora, batxiler bi arteko ikasle guztien artean, gela bakoitzak badauka bere euskerako ordezkaria. Eta haietan, LH modu batera arituko gera, nolabaiteko kanpainak egiten, bi luze txapelketak, besteak beste, komiki lehiaketak, izango dira baita ere nolabaiteko jolas askoz ludikoagoak, hitzekin jolastekoak, baita kirolaren bitartez, herri kirolen bitartez ere euskera gerturatzeko jarduerak, eta horietan guztietan normalian gureak euskeraz naturalki aritzen dira, baino horretan jarraitu behar dugu, badakigu soziolinguistikoki egoerak bestelako argazki bat ateratzen digula gaur egun, eta euskeraz etxean aritzeko zortea daukatenek bikain, baina ez daukatenek ere autu hori egiten jarri behar ditugu, eta bere biziko garrantzia dauka eraien artean ere euskaraz aritzea. Bigarren hezkuntzan aldiz, jauzi bat egiten dugu, gure argitxo izan den hori, pixko bat bihurtu da, eta argitxo, batzuentzako anaia dena, beste batzuentzakoaren lehengusua dena, nolabaiteko beste irudi, beste eredu bat daukagu, ezta? Non dago aldea? Bereziki eragile izate horretan. DBH-era jauzi egiten duten ikasleak lehendabiziko klase egunean ez bada, bigarren edo hirugarrenean hartzen ditu euskeraz bizi kanpainak, bere horretan elkartzen ditugu, eta esaten diegu orain bitartean jaso dituzten edo bizi izan dituzten euskeraz biziko esperientziek oso bestelako itxura bat hartuko dutela. Eta bereziki beraiengan jartzen dugu ardura. Orain arte jaso induzue, orain zuek eman behar dezue. Dinamikak oso antzerakoak egon daitezke, ludikoak ere noski, baina jartzen ditugu pixko bat hausen hartzen, ezta? Lehendabiziko egun horretatik aurrera ere jartzen ditugu galdera baten atzean erantzunean pentsatzen. Ze izan da argitxo zutzako, eta bihartik aurrera zu eragile izango zaren horretan ere zertan aritzeko edo prestutasuna daukazun, ezta? Edo zergatik aritu behar garen. Eukiko ditugu ikasleak, aurrekoetan bezala, ezta? Etapa gazteagoetan bezala, modu oso ludikoan euskeraz biziren kanpaina ezberdinak bizitzen. Izan komiki lehiaketak, posta lehiaketak, kantuan, izango ditugu esate baterako jolas orduetan ere olimpiadak, lasko olimpiadak gurean jolasten. Kanpora begirako zenbait jarduera ere gelaratuko ditu euskeraz bizik, oso eskutik goaz eta haiek ere hala bizi behar dute sarean aritzearen garrantziaz, hortaz, nolabait, kanpo eragile horiek guztiak ere harremanetan jartzen ditugu ikasleekin, izan UEMA, izan Tolosako Galtzandi Euskara taldea, eta haiengandik ere nolabait jasotzen dute euskeraz bizitzen jarraitzeko egon daitezken zenbait ekimenen berri, ezta? Izan Galtzakomik, izan daiteke UEMak berak ematen dizkigun zenbait formazio, da nahikoa sistematizatuta ditugunak HH-tik hasi eta bigarren hezkuntza bitarte, gelan orduetan sartzen dira, baita familiekin ere, HH-en bereziki, eta gerora esate baterako Galtzandirekin ere elkarlanean aritzen garen horretan, eragile zen bateraino, Tolosako hiztun neurketak gure ikasleek egiten dituzte besteak beste, eskualdean gainera. Hortaz, egitasmoak dira denetarikoak, kulturaren transmisioan ere bereziki eragiten dugu eta garrantzitsua esate baterako hortik atera daitekeena, fruitu ematea. Haiek sentitzea ahaldun du euskaraz eta horrela bizitzea eta gaina kalean adieraztea. Gure esate baterako eta harro esan dezaket, harrokeriari gabe, baina harro, Laskorain ikastolak oraintxe daukan Lasko Txaranga. Musika, gure doinuak, Tolosa eta Tolosatik kanpo, hemen kamisetan jartzen dien bezala euskararen doinuan ez beste batean, zabaltzen ari diren gazteak ditugu. Hortaz, ekimenak denetarikoak, baina guztiek daukate ardatz bat. Eta da, euskeraz bizi nahi dugula. Gure sustraia ere badelako eta gure sustraiaren ardatza da. Eta euskaldun bagea, euskarak egiten gaitu euskaldun, ez beste zerk. Nik uste dut gogoan eduki behar degula, noizean hemen gelditu, eta ikastolak bezala gainerako erakunde guztiek ere jarri beharko lirateke pentsatzen zerk egiten gaituen euskaldun guk ze ikasle mota nahi dugun, ze gizarte mota nahi dugun. Eta euskaraz arnastuko ez badegu, ez gara euskaldun izango. Eskola ikastola
aisialdia, gela barrukoa, gela kanpokoa, eskola kirola, guztiak behar du izan euskaldun. Gainantzen utxune bat sentituko dugu, eta diglosia egoera batean egonik, badakigu, borrokan jarraitu behar degula, zentzu horretan. Horregatik eta ere, bada garrantzitsua, denok esku hartze horiek partekatzea. Bai? Esate baterako, ikastetxeetan, ikastoletan, adin txikikoen arteko kidetzeak egitea zaratago euskeraz izan daitezela bermatu, bai? Zaharrenek gazteagoei ere hala bizi daitekeela eta hala bizi nahi degula adieraztea batetik, eta bestetik ikastolen arteko lankidetza, ezta? Hor azpimarra egin beharra da, azken urteotan, bereziki ikastolak egiten ari diren lana, itzela. Badaude proiektuak, etorkizunera begira, bizi mantendu hori baino bixi eta gainea su eta gar arituko dan proiektuak datoz, ezta? Besteak beste, gelaratze horretan, honek guztiak tarte bat eduki dezan, badago, etorkizunera begirako erronka bat, ez? Nolabaiteko kanpaina hau guztiak aisiarekin, pixka bat ospakizunekin lotu ditugu, baina zerbait gehiago egiteko prest bagaude. Badaukigu zein den honek guztiak daukan garrantzia, eta azpimarra egin beharra dugu horretan, inoiz baino gehiago. Horregatik esate baterako, Txantxiku, Laskora, Ñano eta hainbat ikastola ari dira etorkizunera begira euskeraz biziren nolabaiteko gelaratze sistematiko baten aldeko proiektu bat eraikitzen, euskararen eta euskal kulturaren transmisiorako, eta garrantzitsua da kidetze eta parte hartze horiek guztiak komunean jartzea, eta batak bestea laguntzea, batak bestetik ikastea, eta batak besteari eskaintzea. Ze horrela egingo dugu guztiok bat, eta bat gainea ardatz bakarra izanaz, euskara.